Hemen fabrikarik eta holan ez da egon. Ez da egon. Oster arte. Pentsa berez, 55 urten hasi ziren fabrikek. Mungin eta Urdulizen. Eta hemetik, jentea joaten zen, Mungire eta Urdulizera beharren? Bai, baserrie abandonaten hasi ziren. Behar fabrikeko dirue segurua uixeten zen. Claro. Jornala baitzetileak hau ez da? Bai, jornala fijo. Eta abandonan completamente. Baserriketa. Erdi abandonata dago baserri. Bai. Kasu gitxitzen, eitzen da landu. Kanbio hitzela izango zan orduan herritzeko, ez da? Herriko jententzako. Sinestu esan eta ezin sinestu lehen kanbio herrina lurren asuntu. Bai.